Beno, bideo honetan jarraituko dugu antzekotasunarekin. Kasu honetan, Talesen teorema ikusiko dugu. Demagun, bi zuzen ditugula, R eta S, eta biak ebakitzen dira. Da, daukagu R zuzena hau, S zuzena hau, eta biak ebakitzen dira, puntu honetan. Eta orain, dauzkagu beste hiru zuzen paraleloak, A, B eta C. A, hau da, B horren paraleloa, eta C hauen ere paraleloa. Hiru zuzen hauek, R eta S zuzenetan sortzen duten zuzenkiak proportzionalak dira. Hau da, hiru zuzen hauek, A, B eta C, R eta S mozten dute. Eta osatzen ditugu hiru zuzenki. Gorriz daudenak, urdinez eta berdez daudenak. Zuzenki horiek proportzionalak dira. Hau da, proportzio bat osatu dezakegu, bat edo bi, edo hiru. Eta hemen dago proportzioak idatzita. OA da zuzenki hau, zenbat neurtzen du hau, zati Bkoa, OA', berdin, zuzenki hau AB, zati beste zuzenki hau A', B', berdin, berdez dagoena, BC, zuzenki hau, zati B', C', beste berdez. Proportzio hau osatzen dira, bai, eta proportzio hau osatzen dira. Zuzenkiak proportzionalak dira. Eta hau erabiltzen da, ematen badigute distantzia batzuk, beste distantzia batzuk ezagutzeko. Adibidez. Esaten digute, hurrengo irudian kalkulatu aldez ezagunak iza eta y-koa. Eta ikusten dugu irudian daukagu R zuzena, S zuzena, biak ebakitzen dira. Eta gero daukagu beste hiru zuzenak A, B eta C, hirurak paraleloak eta mozten dute R eta S. Eta hiru zuzenki osatzen dute zuzen bakoitzean. Gorria, urdina eta berdea. Gorria, urdina eta berdea. Eta adibidez, esaten digute, zuzenki hau 3 zentimetro neurtzen dela. Urdina 1,5 zentimetro eta berdez 4,2. Eta esaten digute beko zuzenki gorria 3,8 zentimetro. Eta kalkulatu behar dugu iza eta y-koa. Nola kalkulatuko dugu? Ikusten dugunez, hau Talesen teoremaren teorema aplikatu dezakegu. Eta proportzio hauek erabiliko ditugu. Hau da, proportzio hau osatu dezakegu 3 zentimetro zati 3,8, 3 zati 3,8, berdin 1,5 zati iza. Hau da, gorria zati gorria, berdin urdina zati urdina. Bai, proportzio. Eta horrela, iza kalkulatu dezakegu hiruko erregala baten bidez. Hau da, iza berdin 3,8 bider 1,5 zati 3. Biderketa egiten dugu, 3,8 bider 1,5 5,7 zati 3, 5,7 zati 3, berdin, zatiketa egiten dugu, 1,9 zentimetro. Iza balio du 1,9 zentimetro. Beno, orain y-koa kalkulatzeko beste proportzio hau osatu dezakegu. 3 zentimetro zati 3,8 zentimetro, 3 zati 3,8, berdin, 4,2 zentimetro zati y-koa proportzio hau. Eta y-koa ebazten dugu, aurreko adibidean bezala. Hau da, y-koa berdin 3,8 bider 4,2 zati 3. Biderketa egiten dugu, berdin 3,8 bider 4,2 15,86 zati 3. Zatiketa egiten dugu eta honek ematen du 5,82 zentimetro. Eta horrela, iza eta y-koa kalkulatu dugu. Talesen teorema aplikatuta, hau da, proportzio batzuk osatzen. Agur.